behin. Objektu bana emango dizuet, eta objektu hori da olentzero kekarri dizue, dizuena. Osea, objektu hori ekarri zue olentzero. Nola kan? Horientzat egin deu, pintela biosat. Kristinentzat labana, jotxikokoa eta mirentzat txiflo bat. Naizta mutiloi hauerak utzi, eta sarritan aztora. Neska asko hor ibiltzen dira, honekin gora ta bera ta gora. Azken aldian igual bihurtu, ote da mutilen moda, eman badute behar desente, dudalako izango da. Tresna honekin geraliteke persona bat bertan illa, ta olentzerok neri ekarri dit, naizta enaizen mutila, baina ze gizon argia eta hau da hau gizon abila. Labana hause oparitu dit, joan adin onjo bila. Ditu begiko eta badaki Euskal Herrian dugula inbeste trafiko, eginda autobustia.